Gure bokazio iturriak lehenago, hemen Euskal Herrian hala izan da, Euskal Herrian mitzat egoaldean, beti mutikoetatik, mutikoetatik erregioso apaiz izateko, ezta? Seminarioan, hamabi urtekin, ba, ikastetxeak, ezta? Lehenago, ba, tortzen ziren, ba, bai, 18, 20, gehiago, eta gaur etortzen die, ba, bueno, torri indik, horrenakoak ere, baina uste gehiago ere, bai, ezta? Eta hori, pauso ematea gaurko nean, pauso batea asko kostatzen da, alde batetek independentzia galdetzen duzu. Zuk, baldin maldako zu, lanen baldin maldako soldata baldin maldako za, baldin maldako zu, zure bizitza egin baldin maldako zu, komentu bat etortzean edo monasterio etortzean, hori egun batean utzi behar duzu. Zure independentzia galdo egiten duzu, ekonomikoa. Zu bakoitzaz bere bizitza egitea, urrun elkartean bizi behar duzu. Ezta? Elkartean, dana komuna da, ba, aman komuna. Zure dirurik ez dakuzu, zu nahi dizun ez dakuzu egiteik, Bordon, ba, elkartea da, azken batean pixka bizitza regulatzen duna. Ez da, funtsian, esango nuke, funtsian, Kristo, zu Kristo, Kristo ezagutarazi. Gatik, fedegirotik sortzen da, Kristogatik ba, be bizitza guztia, be burua eta be bizitza guztia, ba, Kristogatik ematea. Hoi, fedetik, fede handi batetik etortzen da, ezta? Ta fedea non sortzen da? Ba, lehena bizi Kristo familian. Gurasoak, ez badute federi txertatzen, eta gero ez badute familian fede hori, ondo, bizitzen, Kristore maitasun ez badu bizitzen, hor, imposible da, bokazioa sortzea, ezta? Familia bakarrik ez da nahikoa, Kristau elkarteare, bai, Kristau elkarteak ez badira, izan behar duten bezalako Kristau elkarteak, hor zaila da. Eliza izan delia lehen nabizi erakargarria. Eliza, Kristau elkarteak izan daitezela erakargarriak gaurko unian. Ez oain egiten da bezala ba. Bai, bakar batzuk Kristau doterina joaten die. Hoietatik batzuk jauna, lehenengo jauna zein dute. Jo, gero ez diegeia joaten. Gero, ba, sendotzakoan, amasei, amazazpime zortzertzeki beste taldetxua biltzen da. Sendotza hartzen dute da gehiosti ezartzen da. Eurizatik bakarri bat, Eliza zeskonduko da. Osea, hor, fallo bat batago. Eta gaur da zuzu beste eskaintza batzuk. Beste eskaintza batzuk, ba, fedea, iskaixa, hola bali bat dago, beste eskaintza, oiga ematen dute. Dut gabe. Bai, kaltea handia egin du. Esaterako, ba, hor, apaizak asko, religiosoak eta gotzaiak ez dakit. Pederastia eta asunto horrek, ez da, hori asko torri. Horrek, hori izan diken, hori dau, izan diken, fediaren kontrakoena da, hori. Aur batei olako kaltea ikia, hori nun sartzen da, nungo evangelio, hori evangelion kontra da bera bat. Hor duen, kiliko lo balima dago bat, erregio fedean hola balima dago, bat zen, hau dana kontu edek, utziten du. Ondo oinarritu balima hoa ez, superatu egiten du eskandaloi. Ondo oinarrita, merdo, esparako, esango du, bai, eta eskandaloa beti izango dituk. Jesusen garaian, eta guene, bai, eta Jesusen bere ingurukoak zehintzun, Judasek. Bueno, ustiok, bata Pedro zehintzun. Bueno, ustiok, baina, ez du justifikatzen horrek, hori, paisak hola horregioseo, eozin diela, monja, eozin dela, holakotan, ez daude betokian, horrek utzin behar dut. Bai, erregio krisia dau. Bai, hemen Franko garaian danak eliza betetzen ziren dana. Herri txikiotan eliza joaten zen ikitzen inorre, Gero, Franko ondoren, torri daren askatasuna eta torri danen Europako kultura ba, hau dana hemen sartu zanen da, bueno, sartu zan ze pasau da. Uiti bera torri da, Orduan, erregioa gauzaba da, fedea beste gauzaba da, fedea da, Jesukristukoan ondo oinarrituta egotea, eta hori sobrarezken duen ondo lortu, Franko garaian, horrekatik gero, haize bolara atorrianen, haize hotzak, danak jaman ditu. Hori begibistakoa da, ez da, gero eta gutxi hori ez da. Hemen go izan ginen, kolegio eta guzti, egun ba laun, txiontan, gaur, sei laun, Euskal Herrien etxe asko dauzketa, alkartu, bikin, uirukin,
elkarte batein. Horrek ez du etorkizuna soluzionatzen. Luzatu, pixka bat, alkarri lagunduz. Bueno, horrexe da. Eta bokazioak ez bada sortzen, ze pasatuko da, ba, itxi inbiarrateak, ez da, hori normala da. Ni horrekatik gena hola harrituta, Eta, baina, egun ematen gertaulik, ba, bukatzia, hemen gure etxia, danak ez da bukauko, mundu guztian ez da bukauko, ez, izango die. Zan behar izuko gauza bat, hemen bokazioak ez daukagula, baina Afrikan, euntaka daudela, pila dau, monja eta monje. Bienan den, komunismoa dau, oin dio. Han ere, zai daude komentuetan sartzeko. Zerake, bokazioak, Europako, batez ere, Europako arazoa da. Garatzean, gehiago garatzean, ekonomia gora jautean da, hedonismoa eta errestasuna eta, bueno, orduan, krisialdia izango da, ezta? No, horrek ere, buentia izaten du. Estatu batuetan esterako, estatu batuetan mundu desarrollatu da, ezta? No, han bokazio bat daude, Daude, hasi die, hasi die. Zu dana daukazunean bizitzan, era bat daukazunean. Iaztezu, dana dauket, ja, ez dite zer esaten ezerk. Da, dana gen, gauza guztien okitxuta zaudenen, etortzen zaizu krisialdia. Orduan, bizitzaren sentidoaren krisialdia etortzen. Zer dauka, bizitza ze sentido dauka niretzat, zer ez. Da, utxinago, barru eutxik. En naiz, zoriontsu barrutik. Ez zatu edago ba, zoriontsu izateko biderik. Da, referentzi batzu bali maduzkuzu. Ez zautu zurago komunidade bat, edo, ta, an, zentzen, no, jendia, alai ikusten ikan, tabi, zer da, zer sekretua daukate, bueno, galdetzen hasten zia. Zer zer gati zaude, zorion txudo, alai biziziat ez fekta, bueno, guk ez dago gauza berezirik, baina bauko gauza bat, fede bat daukagu, gerokoaren esperantza daukagu, gerokoaren esperantza, eta gaur, esperantza hori ez dago, gure gizartean, oso gutxi dago, jendia triste ikusten denik kalean, kalean triste.